Isabel, egunon! Egunon! Zer gul! Oso ondo, hemen txezurekin ba, ezin hobeto. Bo, ez Isabel, ekenek gogoa hundien du, ez izanik egotzeko, zegatuk, ez izanik nolizean be, ikusi izan beha, baina pasalaz ez. Bai, tarteka, tarteka egon geha, bai. Bai, bai. Hogei urte nituen, eta nik ordura arte antzerkia eta ez nuen inolako interesik antzerkian eta aktor izateko kontu horretan. Baina, batean, antzerkia ikastea erabaki nuen. Ez? Ikusteko hori zertzen, ere bai bat zegoen gauza bat, gero erabat kendu zitzaidan ala, eta izan zen, aktore izatea, ezaguna, dirua, jendea ezagutzea, guzti hori esan nuen, hori oso polita ezan behar du. Eta orduan, orduan ta era apuntatu nintzen, arte eszenikoen tailerrera, eta hor nire konzeptzio hori erabat aldatu zen. Hor, nolabait, antzerkia zer zen deskubritu nuen, eta orduan antzerkiarekin maite mendu nintzen. Eta kontu bat duzinek, kanpoetuk ikusitakoa dagoa ez dela behuriz. Hori da, hori da. Konturatu nintzen, bai, kanpotik ematen du mundu hori oso polita dela eta, baina barrutik bizita polita esatea dela bakarrik oso gutxi da. Da, askoz ere potenteagoa sentitzen duzuna eta nola bizitzen duzuna, askoz ere potentagoa da, eta izaguna izatearena, diruarena guzti hori erabat alde batean geratzen da. Gainera, antzerkian, dirua ez da irabazten, apenas. Osea, hori oso gutxi, oso gutxi. Bilimoa, produktioa, bezik eta... Claro, ala da, bai, bai. Bueno, ni edizakun Wikipedia bar daukar zene ediz nola esan ikusi nuen gozgalek, baina nien hau ez negin ediz atzertik zagebin zuen, baina kasualetan ez ikusiten zu nire txipitako lan bardean, pelikula bardean, ez negin gogo batuzeko zean, beste izpiluen jauegian. Bai, bai, hori ze horatzen ezela, bai? Ni, berte bindu egin entzak pelikula hauetan. Ara! Zemozuko esperientzia. Esperientzia hori oso oso positiua izan zen. Kamara horrean nire lehenengo lana izan zen. Kamara horrean jartzen zen lehenengo aldia. Lanean esaten dut, ikastaroak eta eginda bai banegoen, baina lanean nire lehenengo esperientzia izan zen. Alberto Gorritiberiarekin, eta gogoratzen naiz, klaro nik antzerkitik etortzen nintzen, eta Alberto gogoratzen naiz ensaiotan esaten ziala, eriz, hau ez da antzerkia, hau telebista da, ez duzu proiektatu behar, hori ahaztu, eta ez egin, behar baino gehiago ez egin, dena txikia egin, no? Eta oso esperientzi berezi izan zen, asko ikasi nuelako, gero, bueno, horre ere bai Reyes Moleres ezagutu nuen, handik gero beste lan batzuk egin ditugu, eta oso lagunak gara, Feliz Arcarazo, bueno, jende, ba, nik, Feliz, ba, txikitatik hor telebiztan ikustea, ba, nire izate izan zen horrelako, jode, ba, batean Feliz Arcarazorekin hemen, sekuentzia batzuk konpartitzen, ez? Izugarri berezi izan zen. Oso esperientzi polita,
Eta eurekin ere gaztetxoekin izenak ez ditu goratzen, bueno, goratzen bai, Helene badago eta orain ere abesti da abesten dago. Zaila. Hori da, horietako... Erika hori da, zola, ebe, bai, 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 gero Erika ere goen kalen nire alabaren papera egin zuen ere, bai. Bai, oso esperientzi polita eta berez izan zen, asko gustatu ditzei da. Lengoa, etorri zen, Zapabazo. Ara, ara. Eta, eta, aizuko, epazi, baina mua, gero gabendik. Bai, ez da? Bueno, pasa antzen zagoetan guztien egin ikasten dugu erbaino. Eta, Zapabazo, bikoi zupetan, jenuzun da, eta. Karo. Bueno, eta, izan dugu, bete iz. Piuen jaugamia, oso esperientzi, ona? Oso. Baina ba, aldatuta zinen, ze urio. Bueno, hor gertatzen zen gauza bat oso oso kuriosoa ze. Berez, Alberto Gortiberea, zala zuzendaria, berez bere ideia zen niri, ba, nuena, baina adin pixkat gehiago jartzea. Eta orduan zer nahi zuen? Nahi zuena da zen olako kana batzuk jatzea, iketxuria. Eta orduan ba, pelukeran, bueno, esan zuena, bueno, ba, hau horrela ingo dugu. Eta jarri zidan horrelako hilean paper albalekin eta, bueno, destinitu edo, dekoloratu egin zian hilea, baina txuria geratu ordez, rubio geratu zen. Eta horrelan horrelako metxat rubio batzuk geratu zaitzaizkidan eta bueno, hor drama pizkatere egon zen, eta Alberto, jo, eri sentitzen dut, nik hau ez nuen nahi, baina bueno, tal, ba, lasa, hilea moztu eta berriz hasi egiten da, eta nahi gauza horiek ez dizkit inporta. Baina bai, oso aldatuta, alde batetik, hilea horrela jarri genuelako, eta bestetik, ba, ez dakit, ba, amalau bat urtea pasadirelako, amabi, amalau urte, nik uste, ez nire boratzen justo ze urtean izan zen, baina nik uste, nik horrazea azten nengoen, hasi que... Nik edukiko nituen, zazpi urte, ogoen nituen, ogoen nituen, ba, amalau urte... Amalau esan dagoa, horixe, karo, bai, nik... Nik antzerkia, bueno, lanean, profesional moduan 2004an hasi nintzen, eta hau, praktikamente, nik hasita urte horretan edo, izan zen. Baina, zuen papelera, pila bat uste duzen zela. Abai, Eta, onetan ere ikusien pelikula, eta hor, pixka bat, identifikatu da, zaitzen da, zegoetan, zuen papelera, zapa, ba, ez konu babe, bakarrik, bizit burua bakarrik eta... Bai, bueno, bai, bakar hori berez izan zen, leku askotatik pasatzen zen, ez? Bai. Hasieran, gaztetxoekin, oso ondo eramaten zen, gero batean nola bait, algo batean uzten zuten. Bai. Reyesekin nuen maite historio hori ere Felixekin hasten zen, orduan nik ere bai bakarrik geratzen nintzen, gero dena berera gutatzen zen. Bai. Bueno, telebistan ere ikusi zen dugu, okeriz, baina ba, gorkale zapagote, tukiteka tukite hori. Bai. Nolatan. Bueno, haizu, jo, ondo informatuta zaude, gauza horiek. Ba, trikitron, hasi nintzen, nolabait, hasi eran publiko artean. Animazioak egiten genituen, nolabait, umiak eta, ba, hor, programa grabatu, zuzenean grabatzen zen, bueno, zuzenean ez, grabatu egiten zen eta gero emititu egiten zen, baina nolabait tirada batean grabatzen zen. Duten moztu eta orduan, zuzenean, ez ez zuzenean, zan un falso directo bezala. Ez? Grabatu egiten zuten eta gero hori emititu egiten zen, gutxitan egiten zuten, gutxitan moztu eta zerbait errepikatu egiten zen.
Baina bai publikoa, bai egoten zen igual hor barruan ordu pare bat, eta orduan claro, ume txikiak eta ba, azkenean ziren, eta orduan guko pixkatu hor geunden, ba, nolabait, eurek animatzeko, ez? Eta hortan geundela, gaztetxuak, antzerkia ikasten, ba, horko produktora bat, erakoratzen nahi berri zen, akatsi zen abar. Ba, trikitakatik ironen, tarteka ateratzen ziren, atalean ateratzen ziren pertsonai batzuk. Ez? Kontinuidadea ez zutenak. Personaje esan, kapituloko pertsonei batzu. Kakuzai. Kakuzai, nik egin nuen adidez, trikitrakatrikitroneko lehenengo makinista. Adibidez, ez? Jubilatu egiten zen, lehenengo kapituloan. Eta orduan, produktorak esan zuen, haizu, pertsonei txiki hauek, zergatik ez dituzte hauek egiten, ikasten ari direla, ilusio egingo die, diru pixkat gehiago kolatzutena, baina pixka gehiago ere bada, eta orduan aukera mantzikuten. Eta hor, ba hori, ba, txirri mirri da txirri duenekin, nik txiki txiki txikitatik ikusten dituen telebistako payaso horiekin, ba batean, ba horien onduan aktuatzen, oso epoka polit esan zen, no? Polita! Jose Amengo etxea ezagutu nuen. Naizuke bai, oso polita. Bai, Jose Amengo etxea, Fernando Güell. Bai, hori da, Fernando erekin ere egon ginen, bai, bai. Bai, Asier Hernández, kakusairen papera egiten zuen. Hor, ez, Asier Hernández egin zuen bukaeraldean, Asier antzen Fede Badiola. Eta nik uste dut bukaeran, ez dakit nik azkenen urtean edo izan note zen, Fede Badiola zen egiten zuena... Nik uste dut Fede Badiola zela, baina ez dakit. Bueno, Asier Hernández azkenen urtean ezagutu nuen, hor azkenengo urtean uste dut berak egin zuela kakusair edo kapituloren batean egin zuela, nire goratzen. Baina Asier Hernández hor ezagutu nuen, hori, seguro. Eta bego, bukaeran dira. Bebigo ekaitu dut. Bueno, emperon zineta, Kamila Ongiba, Aixiagainana, Kamila Laginaga, eno, egepe, ala. Itziar, benak. Zinatu, gonkale bezalako, telesaia, hain ezagun, eta Ongiba denan. Zenbat zer? Zinatu. Ba, oso ondo, familia hundi bat. Familia hundi bat. Maten du horrelako telesaila hundi batean, eta inbestaktorerekin eta ba, gertatu daitekela rollo txarrak egotea, edo ez dakizet, eta guztiz kontrakoa, osea, kriston rollo hona denon artean, oso osagunak, bai, familia hundi bat, bai, bai. Eta aurrekoan, orain arte esan dizuen gauza guztiak bezala. Osea, payasoekin, txikitatek ikusten dituen payasoekin lanean, gero Felix Alcarazorekin nik bizitza guztia Felix Alcarazu telebistan ikusten da gero berarekin lanean. Eta Goenkalen gauza bera. Txikitatik telesail hori ikusten, bueno, txikitatik, ba, hori, ba, ama... Txikitatik! Zei, ama zazpi urten txikitatik. Eta batean, Goenkalen hasi. Eta Goenkalen hasi gainera, ba, hori, ba, horri izan zen, ba, hori, ba, Martxelo Rubio, Itziar Ituño, Tesandunegi, bueno, jende bat, esaten duela, hau lujo bat da, lujo bat. Joseba Pablazarekin egon nintzen. Anega Barain, Ramon Agirrerekin ere koinziditu nuen. Eta gauza bat oso berezia. Eta gainera gero gauza oso polit bat gertatzen da kontu hauetan. Zuk ikusten dituzu telebistan eta esaten duzu, joe, jende hau, ez dakit, ez? Nolabait, ez duzu pedestal batean jatzen, baina bai modu berezi batean behiratzen dituz. Agutiz, txukopi. Claro, hori da, ez? Dade horre txuretzat, ez dakit, telebistan ikusi eta, joe, jende hau nolako izango da. Eta gero esagutzen dituzu, eta jende normala da, oso jatorrak, oso roi hona, beti laguntzeko prest, par batzuk botatzen, honik niretzak Goenkale izan ziren hiru urte ba, pixkat nolabait, pixkat ondo bizitzeko aukera eman zidan, ze goizetan bakarrik garratzen genuen, eta hombre, ba, ekonomikoki ez da gutxi gago ere
Antena 3 edo Telecinco edo hauetako telebista batean lan egiteko, osea, ekonomikoki ez da gauza bera, baina antzerkian baino diru gehiago irabazten duzu. Eta behintzat, ba, pixkat hobeto eta lasaiago bizitzeko ere aukera eman zidan. Orduan, ba, bueno, ba, hiru urte horiek bereziak eta oso politak ere. Eta ere bai, nik uste, eta gauk edo bat nago, zuzen uia izan da, zuk, mesedet, baina nik uste, egun nago kontesu, lan bat, edukitzea ere, lasaitasu, haundia, emaiten dituzula, gabutxunera bidez. Duda gabe, duda gabe. Jakitea hor lan bat izango zula naiz eta nik egoen kalere hor nintzenean uste grabatzen genuela hiru edo lau hilabete bakarrik etzen ja. Denbora daneko motza zen grabatzeko garaia. Baina gutxienez hilabete horietan lan finko bat izango zenuela jakitea lasaitasun bat ematen dizu. Antzerkiak ematen ez dizun lasaitasun bat. Bai. Nahiz eta gero akatu, edo hil, edo bilaia gogo, eta pentsonea lezagutu, baina dutko hau, berez, claro. Berez. Bai, berez idu. Hoxe. Antzekiago loa, bueno, zugekin antzekiago loak oso galduta da bila. Oso galduta. Bokatu. Berez. Esan guai, zutuko badakaz, aukeratu egin duzu obertako bat, lakasetaka, lakabeka, eta esan nezdezuna obera hori buguz, edo nola esan, edo nolako papera, edo zesetu duzua. Barak izu segertatzen dan? Oso zaila da labat aukeratuko, bueno, aukeratuko ditut, aukeratuko ditut, porque badaude espektakulo bereziak, baina nik 2004ean hasi nintzen, eta antzerkiarekin hasi nintzen, Paraiso antzerkiarekin, Gasteizko kompainia bat, eta 2004tik, aurten arte praktikamente, aurten 2018, bueno, aurten jala nahiko lan gutxi dukidea, baina 2017 arte lan asko dukidea. Lan asko egin dut, bai eta Paraiso antzerkiarekin, bai benekin ere egon naiz, Teatro Gorakadarekin orain, Santanderreko beste kompainia batekin da La Matxina, eta baina batez ere aurra antzerki egin dut. Bueno, antzerki familiarra, aurra antzerkia ez egite asko gustatzen esatea, iruditzen zaidalako, egiten ditudan espektakuloa, ez direla bakarrik aurrentzat, baizik eta familiarentzat direla, ez? Benitasuna. Claro, bai. Eta orduan, badago bat berezia, dena, dara Nazdrovia Txekhov, Baibenekin egin nuen espektakulori, Isidoro Fernández, José Ramón Soroiz, Teresa Kahlo, Dorreta Bizkaia, Nahiera Arnedo, eta nik. Osea, ekipoa, harri-garria, izugarria. Fernando Hernúnezek zuzendu egin zuen, produkzioa, Baiben Produkzionez egin zuen, eta espektakulo horrekin, Max, al mejor, al espektakulo revelación, osea, Max bat. Niretzat, eta denontzat oso espektakulo berezi izan zen, Txekhoven inguruko ipui batzuk jorratzen genituen eta sekulako farrak botatzen genituen, sekulako farrak. Bai, eta bueno, ba hor, claro, gero gainera horrelako sari importante bat ematea ere, uf, ba guretzat kriston subidoia. Oso kritika honak izan genituen orokorrean eta jendeari ere asko gustatzen zitzaien. Hor, Nahiara nero, ez da, nire pasatu lehen dikane, ezagutzen duzu. Baina, pasatzeko tan dago, edo, gabe kontatu edo ukat. Bale, ba, Nahiara eta biok oso lagunak egin, bueno, Nahiara,
Dorreta eta Iruro, oso oso lagunak. Baina gara, gorka eletik pasaitakoa da. Bai, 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 ala da. Gainera, oso kuriosoa da, ze Naiara eta biok, elduentzako egin genuen lehenengo antzerkia, profesional moduan, Nazdrobia Txekhov izan zen. Bai, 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 hor, eta hor ezagutu ginen. Oso oso lagunak onak egin ginen, eta goenkalen parte hartzeko urte berean bioi deitu dituzten. Eta orduan kastine egin genuen praktikamente batera, egun bat edo bi eguneko aldearekin. Orduan gogoratzen naiz, ni momentu horretan enpresa familiarrean egon lanean sandwichak banatzen. Enpresa bat daukagu, sandwichak egiten ditugu, eta nik momentu horretan repartidore moduan nien bilen. Eta gogoratzen daiz, kotxean nindu ala repartitzen, eta batean olatz behobide deitzen dut. Ostras, olatz behobide? Olatz behobide zen, goenkaleko zuzendaria. Beti paisala. Bai, ikusi nuen, bai, bai. Eta, bueno, erizaizu, ez, deitzaizu, ba, bueno, komentatzeko, ba, bueno, zurekin kontatzen dugula, eta, jo, kriston zubidea, eskerrik asko, olatz, jo, eta... Eta orduan eskegi eta lehenengo gauza, Naiara ari deitu. Naiara! Zer? Zer? Eta nik oso pozik zomatzen duen ere bai, baina nekien, bueno, banekien zelatzen duen, baina oso pozik ere zomatzen duen. Eta esan dion, bueno, zer, deitu izute goenkaletik? Eta esan dion, bai, bai, deitu diate, eta zuri? Bai, eta zer? Artu dina ute, nire bai, meka huetzot! Eta biak urte berdinean, temporada berdinean, goenkalen hasi ginen. Familia ezberdinetan. Familia ezberdinetan. Eka duken, bai. Niretzat pena bakarra izan da, hiru urte hauetan, gure familiak etzuten praktikamente harremanik. Eta nire pena bakarra da, Naiarekin ez nuela sekuentzeri konpartitu. Jo, kagainera. Nego batzera familia oso ezberdina zenetan fikzionki. Erabat ezberdinak, bere familia dirudun familia bat eta kriston etxea eta guk baserritara. Labortuta zu baserritan sumera eta pija bat. Hori da, bai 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 ala da. Mendeleko iago... Pija, edo jipija esaten dena, ez? Jipi eta pija artean, ez? Mendeleko iago nahi besakada eta musioa hundi. Hombre, nahiara, musioa hundi bat, bonita! Izu barri baitu dugu elkar nahiara eta bila, oso oso laguna. Eta orduan antzerkian hori, ez, alde batetik, Nazdrobia Txekhov, Max saria eman zigutelako, Ercilla saria ere eman ziguten, ekipo artistikoa izugarria zen, eta bueno, berez izan zen. Eta gero, aurra antzerkiarekin, espektakulo asko daude. Paraizo antzerkiarekin, adibidez, esetzegan egin duen, zela, oso espektakulo berezi bat, ziren, hola, azkar kontatu duzu. Lautxori bat, potolua. Osea, ziren, lautxori ezin zutenak egan egin. Bat, potolua. Bestea, egoetan, alako paralizi bat zuen, eta koordinazioa, etzeukan koordinaziorik. Bestea, zar-zaharra, eta bestea, adoptatua. Eta, orduan, tormenta bat, zetorren irlara, zeuden irla horretara tormenta bat zetorren, orduan beste txori guztiak erabakitzen zuten lau txori horiek abandonatzea besteen bizitzak salbatzeagatik. Ez? Osa, ideia zen, irla honetan geratzen bagara tornado bat daton eta danak hilingoea, hasi que behintzat gehiengoa salbatzeko hauek abandonatu ingo ditugu. Eta gai hori jorratzen zuen, bueno, laguntasuna, elkarren arteko, hori, elkartasuna, eta guzti hori, ez? Oso espektakulo berezia izan zen, oso nahiko klaun, horrelako sudur batean baten genuelako, baina piko moduan, eta historia oso oso kainera zen, oso kainera. Eta gainera, hauen zen,
oso edukatiboa. Oso, oso, bai, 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 bai. Bai, bai. Hor, gehiengoa, oza, uneko laro gehitamarra, helduak batez ere. Oza, uneko laro gehitamar, ikusten zuen uneko laro gehitamar, laro gehitamarreko jendiak, asko disfrutatzen zuen. Baina gero bat zegoen hor portzentai txiki bat esaten zuten, hau ez da gogorregia izango aurrentzat. Hau ez da, jo, eske hau historia, kontatzen den historia, baina aurrei dana kontatu dira joko. Berdina. Kontatzeko modua da. Berdina. Eta ni, iristi baiten bakotik, honen gogoa. Bai. Gogoa, ez da, ben, horrek hauetze, mentalki, hazi egiten dira. Bai, ara, bai. Eta hori, iretze, oso polita da. Claro, claro, bai, bai. Azta esuna, eta ez zeketa. Bai. Azkenean, antzerkiak, ondo dago, antzerkia entretenimendua bakarrik izatea ondo dago, ba. baina zerbait kontatu gara. Ez? Eta zuk egiten duzunean antzerki bat entretenitzeko bakarrik oso ondo pasatzen duzu eta jendeak oso ondo asko disfrutatzen du. Baina horretaz aparte, zerbait kontatzen duzunean, benetan importantea den zerbait kontatzen duzunean, edo moraleja, ez dakit nola baita esateko, ez egitza gustatzen, baina mezu bat botatzen duzunean, nik uste dut, inkluso aktoreak berak gehiago disfrutatzen du, gehiago implikatzen delako. Ez, gehiago ez da implikatzen, porque azkenean aktorea baldin bazara, zure lana egiteko modu bakarra, eguneko unean implikatzea da. Egiten duzun guztian, bestela esentzia aktorea izan. Osea, hori argi dago. Badaude beste lan batzuk, behar bada, egunero etzeran eguneko unean egon behar, baina aktorea zarenean, musikaria zarenean, artista zarenean, eguneko unekoa egon barra. Bestela... Eta indalak dauden tokitik atea, eh? Claro, claro, bai, bai, ara da. Eta ja, beste azken bat. Ba, azken Eza, bat izango litzake, orain egiten gauden antzerkia. Gorakada, teatro gorakadarekin da. Egin promozio pizka. Promozio pizka. Promozioa ja gutxi egin dezakegu, porque ja hitzen ari da, ja bi urte dara mazkigu, praktikamente, orain urrian hirugarren urtea beteko dugu. Eta orduan, ja espektakulo berriakin daude, eta ja, hau ja, honi ja gutxi geratzen zaio. Baina oso espektakulo berezia da, porque da Mobidik... Bai. Balearena. Eta aurrei zuzenduta, ere, bueno, aur eta gurasoei zuzenduta. Eta musika zuzenean, hor ere, bueno, ekipo artistikoa ere kristona izate, kristona da, eta Fran Lasoen bibolinarekin, oso musikari ona eta aparta. Eskusoinuan ebai, eskusoinuarekin, jore eta Iñaki, eta gero aktore bezala gaude Aritza Rodriguez, Jose Cruz Gurrutxaga eta Iruro. Eta bua, oso espektakulo berezi izan da. Batez ere, bueno, zuzendaria Ze García da Portugalekoa, Portugalen badago eskola bat, da la Txapito. Oso historio berezia duela, Txapito hasi zen. Emakume bat, oso familia honetik, zetorren emakume bat, erabaki zuen antzerki eskola bat egingo zuela, baina kalean bizi ziren umeentzat. Eta doain. Eta hortik sortu zen Txapito, eta gaur egun Txapito da, segurazki Portugalko antzerki konpainia potentenetarikoa, zirko eskola du, antzerki eskola, da gauza bat oso berezia. Profesional maian. Bai. Eta zuzendaria, espektakuloren zuzendaria, mobidiken zuzendaria, izan da, García, Ze García. Bera dela, Txapitoko zuzendaria ere, bai. Eta, bueno, baina horrekin ja oso gutxi, Euskal Herria ja egina dago, jorratuta dago, erabat. Ja ez ditugu Euskal Herrian
boluak ez ditugu. Eta egin duguna da orain frantseseko bertsioa. Frantsesez ere, gaude egiten. Eta nik ez dakit frantsesa, eh? Baina testo ikasi dut. Bueno, de hecho, inork, espektakuloetan inork ez dakik frantsesa. Jose Cruzek badak izo ze, eta Fran Lasuen bai. Fran Lasuen frantsesa zegin. Bueno, ba, bela, ikasiko. Hori da, hori da, hori da. Bueno, ba, egusteko oso ondo atreako zerizuela oga. Bai. Eta asko atreako dira. Egu, eta niko esapen duzu, mila esker, etortzea batiko benetan. Ba, zuri, egin ni hemen oso guztorago naiz, eta izu, behar dezunerako, hemen txekaude, eta beste goza, zu, aktoreren bati edo, bere kontaktua lortu nire bat zuzu, deitu nire, eta nire zaituko nahi zuertzen. Gero! Bale? Gero esango dut bat eskutuan gaudenea. Hori da. Ino bez entzuteko. Bai, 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 hori gure sekretu izango da. Bidaneko biago musu bat gube ikusiei. Osondo, musu handi bat, benoi. Agur! Agur, ezkerrik asko.